Bai, orain datorren gure lagunak alduen ondo ez, oso ondo egiten du beti artista handi badelako, gure bizipozaren tarte honetan, Biba Anabel Arraiza! Arratsaldeon! Anabel! Pelota egiten ari gara. Loreak botatzen, bai. Loreak, kristonak, bai. Gustatzen zaizkizu loreak? Asko, ikaragarri, bai. Nik ere jartzen ditut eta beti ere geranioak. Bai. Bueno, lasai. Kurtiria jartzen ditu, baina kristolan amaten ziaten. Bai. Hauekin errexago. Bai, hauekin bai. Garastatu eta... Hauekin bai. Urrengo batean zuera jarriko zaitugu, zer moz moldatzen zaren. Hontan? Bai. Bueno, ez dakit nik ere botako dute lurrera. Edo argaziak eskatuko izkizugu, Jarriko ditut. Ea balkoi hori nola dagoen. Oso ongi. Bueno, gure lorategi honetan astero lore desberdinak ezagutzen ari gara, eta zein da aste honetan bizipozaren lorea? Asteontakoa Marea Urdina. Bai. Marea Urdina. Garai batean, nahasten zen asko autismoaren inguruko elkartea ote zen. Egia da, autismoaren inguruko ekintza bat 2018an egin zutela, eta ondoren haren arrakastaz eta ura oinarri hartuta elkartea sortu zela, baina ez autismoaren inguruan bakarrik, baizik eta aniztasun funtzional ezberdinekin. Hori da. Garun paralisiak, edo gaixotasun arraroak, edo besotako paralisiak, autismoa bera ere bai, noski. Hori da. Beraz, autismoaren ekimen batetik hasi zen, baina ondoren esango dugu beste modu batean garatu dela, ezta? Igeri zeharkaldi handi bat egin zuten gure kostan, eta... Oso oihartzun handia izan zuena, eta horregatik autismoarekin lotzen da. Baina, beraiek argi eta garbi esan nahi dute, ez dela bakarrik autismoaren inguruko elkartea. Asko laguntzen dute orduan. Asko laguntzen dute, eta egia da, indarra handia duen elkartea dela. Ekintza ezberdinak egiten dituzte, ikastetxeetara joaten dira, Urola Baiaran ari gara, ez dute aipatu, baina herrietako udalek edo ikastolek edo parke bat egin behar dutenean ere bai, beraiekin harremanetan jartzen dira, kontuan izan beharreko zenbait irizpide ere kontuan hartzeko. Zenbat gauzataz ez garen ohartzen, Claro. Horregatik, eta oso garrantzitsua da, hauen ikuspegia, hauen beharra zeintzu diren, hauen beharrak ere asetuak egon daitezen. Egutegi bat ere egiten dute oso interesgarria, batez ere hilabete bakoitzarekin aniztasun funtzionalen bati, pertsonaren bati edo familia bati ikusgarritasuna ematen diotelako, ezta? Bai, egia da. Kasu honetan, gu familia batekin ere egon gara, gainera elkarteko txikiena. Bai, 25 familia daude gaur egun elkarte honetan, eta Maren txikiena da. Eta orduan Maren ekarri dugu. Maren eta bere egoera ezagutuko dugu. Ezagutu nahi duzu ez? Aurrera bideoa. Urjauzi baten moduan, zero kolorez, itxasoari Maren eta Jon eta Maren. Zuen egoera ezagutzekoetan, Marenek zer da daukana? Marene dauka CDKL5 izeneko gen bat mutaute. Gen hori X kromosoman aurkitzea, eta bere zeregine da proteina bat sortzien Marenen garapena normala izeteko. Daukan hori noiztik dakizue? Marenek 3 bat aste zeuzkela kontura ginen movimento raro batzu betia izitula. Eta hasieran importantzia ez ginen eman, baina azti pasatzen ziguzten eran, moskain ginen, eta ingen duen graba hau eta urgentzikia ginen, eta neurologo bat ikusi zunin, esan zigun bazpare proba batzu etien hasiatzila. Zuek momentu horretan, zerbait antzematen zenuten, baina horren beste ez. Eta nola hartzen duzu guzti hori? Hasieran kiston golpi, hasieran ez dezu espero, baina ez atei zuenin hau dago, pare bat 3 bat egun nik uste, esan ziguen, baina ez ginela, ez gendula zaien. Eta poliki, zenin janein, Maren ze goratan dago orain? Zein da bere goera gaur egun? Maren, ikusta, bere garapena ez dela, bere daeko beste umina bezalakua. Mugitzen da, baina ibiltzeko gai da? Ez. Ibiltzeko ez da gai. Tente ote gore, gerretik laundu emertzago bezala, ez dago inderrian katan. Hitz egiteko gai da, Maren? Eta orduan, berarekin komunikatzeko, nola ulertzen duzu bera? Nola beti dain gauden, zein joan zen mateixo. Zein nahi du, ze ez du nahi, guztua noiz daun, azarre noiz daun, parrekeu, neharrekeu.
Eta txarrena nire ustez da atake epileptiko gau itzetikoa. Izaten Izatekikoa. Marenek daukanik ezagutzen duzue? Bai, Espaini maien dago asoziazio bat, gaudela 52 familio. Baina, karo, estatu mailan. Espainia mailan, bai, familia gaudenak, gaixotasun duela dauke denak. Euskal Herrian bada, Marenek daukanik? Bai, Bilbon ezautze dugu, beste neska bat, Mare baino urtea gaztiokoa, bat mutazio genetiko iguela daukena. Maren adibidez ikastorara joaten da, ikastetxera joaten da, bere lagunekin dago. Bai. Laguntza bereziren bat beharko du. Beretzat irakasle bat, eta aparte bat dauzke logopeda, fisio, daneti dauko. Daneta. Bai, ezin dauke jau, porque txapo, zatean. Bai, txapo, pozik zaudete. Oso. Marea Urdinan sartu zineten, Marea Urdina kamiseta ekarri guzue biok. Ezagutzen zenuten aurretik? Bai, Marea Urdina, hemen urola baiaran, talde oso potentia. Indarra handia egiten du. Eta zerren bila joan zineten, zer eskaintzen dizue Marea Urdina? Marea Urdina eskaintzen dizu babesa, makia jun behar batzu, azkenin bakarri jun, talde baten barrun jun, beti intergexo jesu. Ozer, arazu dugu ezula, komentatzen zuta, batek ez babestik, alkarri intentatzen dugu intzet konponbide bat ematie, hola untzie. Bai, ni uste berreko talde badala. Beharrezkoa. Txapo horretaz gain, bizipoza zerk ematen dizun eskatu nahiko nizuke idaztea, txarteltxo batean, zuk nahi duzuna. Hortxe ari da idazten, idazten hitz hori? Idazten ari da. Irakurriko ote dugu. Bete horreko behar ditugu. Hobeto. Urdina eta gorria zen ditu maite, Hauxe, bai, hori da. Erki, eskerrik asko. Taka, iepa, hementxe. Irakuriko dugu, zer duen? Bai, ea zer idatzen duen. Ai, nik ezin jarri orain. A ber, Jon, zer idatzi diguzu, Maren eta Jonek? Baikortasuna. Baikortasuna, nola ez? Garrantzitsua, ez da? Noski, beharrezkoa. Galdetuko diogu zergatik, bai. Bai, noski. Jon, zuk emanen diguzu azalpena. Baikortasuna jarri diguzu. Jon, baikortasuna jarri diazu. Bai. Azalpena beharko dut. Bueno, dago, esan detan bezala, Marene dauke gen bat mutaute. Bai. Eta dago, terapia genika bat oso abantzaute, ja tximinotan da lorraute dago, terapia genika hori ondo hon gena inzertau. Eta eguneko egun rekuperago ez balitzeke porcentaje handi baten rekuperatzeko posibilitatea. Kontu ezer da, esan digu terapia hori pertsonako 2 milioi euro gutxura era hori kostago litzeke da. Eta hori famili arrun batentzat, ezinezkoa da. Ezinezkoa da. Eta esperantzi dugu eta baikorra daude, aiatzean momentu, usakidetza o jabingo diela eta lagunduko diguela gure txiki honi, kuri ezate jo, soluzio hori ematen. Jon, eta niri eskatu beharrean, eskatuko bagenio, eskatu behartzaionari? Bai, lan asko da batzetik, eta ja isek konsegu deunin, nahiko nuke, babes hori eta laguntza hori, gure alaba, eta gure alaba bezala dauden umiei, aukera bat emateo mundu hontan, hobeto bizializika. Eskaera zuzena, ez? Eskaera zuzena eta kamerari begira. Aipatu nahiko nuke 2 milioi euro balio du berak aipatzen duen tratamendu hori. Jeke arabe batek alaba dauka egoera berdinean. Karo, diru pila bat dauka. Eta berak fundazio bat ere sortu du, ikerketarako, tximinuetan froga egina dago, baina oniritzia behar dute orain estatu batuetatik, horren zai daude. Hori izan elitzateke, aurrera pausu haundia, garrantzitsua behintzat. Eta ze esperantza sortzen duten horrelako pausuek, ez da? Karo, jeke arabe hau egon ez palitz, hor geldituko gineateke, baino, esperantza hori hor dago, atea irekia dago oraindik. Bueno, esperantzarekin beti aurrera egiten da. Aurrera, eta aurrera ginen dugu. Eta hori da, baikortasuna, ez? Berak aipatzen zuen hori, baikortasunik gabe, gainera gaurko programan nahiko hitz egin duzue horren inguruan ere, baikortasuna, maitasunak ze garrantzitsua diren aurrera egiteko. Eta bizipoza. Eta bizipozako gurasoek denak elkartuko bagenitu, esango dugu, zer da transmititzen dizutena? Gehienak daude elkarte batean sartuak. Eta babesa.
babesa da sentitzen dutena beraien bakartasun horretatik irten egiten direlako, babesa badutelako, eta ulertuak sentitzen direlako ere bai. Kontatu dizaioken nik nire arazoa edo nire egoera ondoko bati, baina berak ere pairatzen badu, ni ulertua sentituko naiz. Eta kasu horretan esan du ez, marea urdinak ze indarra daukan urola alde horretan, eta ze handia den horrelako elkarte bat izatea, ezta? Erantzuna zugarria da. Bai. Itxetxiko dugu? Aztu gabe? Guazen. Guazen, utxuneak betetzen jarraituko dugu. Gu bizipoz ez betea gaude, naiz eta pentsa jarri, Bai, noski. Suposatu nahi dut, hor izango da. Edo hemen, zein izanen da. Berdin da. Hortxe, bai, Venga, hemen, Maialen zurea bestela katxa, Baikortasuna. Baikortasuna, zoragarri. Ondo. Anabel Arraiza, mila eskerrik asko. Zorik eta horrekoak. Eskerrik asko. Ala ere, gerozta hobeto ikusten dugu beta horreko hau egabe ere, Ari gara, Iritsiko da eguna ez dituguna behar. Ona, hori, Maialen. Ikusten baietz. Iritsiko da eguna. Ari gara. Azkenengoa batega behingo dugu. Hori da. Anabel, mila esker. Opa, Anabel, ondo segi. Eta bihar beste saioa egingo dugu, lehenbiziko